Nire izena Irantzu Alvarez da eta adierazpen grafikoa eta ingineritzako proiektuen sailean irakaslea naiz Bilboko Ingineritza Eskolan. Eta aurkeztu nahi dizkizuet urtetan zehar nire lankidea izan den Mari Jose Garziarekin batera sortu ditugun bi eskuliburu. Hauek dira, bien izenburua da adierazpen grafikoa ingineritza zibilean, bata da planoak otatuen sistemari buruzkoa eta bestea sistema diedrikoari buruzkoa. Direla ingineritza zibilean gehien erabiltzen diren irudikapen sistemak. Oso izaera praktikoa daukaten liburuak dira eta biak antolatzen dira modu berean. Lehenengo daukate zati teoriko bat, azalpen teorikoekin, eta gero biek daukate ariketa bilduma bat. Bi liburuetan, bi eskuliburuetan desberdinak direna. Eta denak aurkezten dira, ariketa guztiak aurkezten dira baita ere modu berean. Lehenengo dago enuntziatua, gero dago emaitza, eta azalpen teoriko bat, ba, azalduz nola ebatzi behar den ariketa hori. Denak dira oso ariketa aplikatuak, eta saiatu gara, bueno, ba, ingineritza zibilean gehien ikusi daitezkeen aplikazioak lantzen. Ikaslei zuzendutako liburuak dira, askotan eskatu dikuten gauza batelako, baina uste dugu irakaslegoarentzako ere erabilgarria izan daitekela, ba, aurkitu dezaketelako ariketa bilduma oso interesgarri bat. Eta, bueno, ba, euskarazko bertsio hauek, erdarakoak ere badaudelako, postasun handiarekin aurkezten ditugu, ingeneritzan ba, oso material gutxi dagoelako euskaraz, eta beraz uste dugu euskaraz ingeneritza ikasten duten eta irakasten duten guztientzako erabilgarria izan daitekela. Beraz, espero dugu gustuko izatea eta batez ere erabilgarriak izatea.